Arratsaldeon denoi. Lehengo bideoan Gabonak Europatik zehar nola ospatzen diren ikusi dugu. Oraingo bideoan aldiz mundutik zehar dauden Gabon ohitura desberdinak ikusi ahal izango dituzue. Espero dugu zuen gustukoa izatea. Lehengo bideoarekin jarraituko dugu, baina oraingo honetan Europatik aterako gara munduko Gabon ohitura desberdinak ezagutzeko. Australiarekin hasita, Gabonak hondartzan pasatzen dituzte, eta elurrik gabe. Eguraldi zoragarri eta klima epel horrekin barbakoak egiten dituzte. Baita barrakoarekin ere pasatzen dute eguna. Egipton ezin dute ezeteko elazturik ez arabirik ez ezezik, jan 40 egunez. Eguberriko eguna iristen denean, pata jaten dute familia artean, eta gero auzokoarekin eta lagunekin izeneko galleta jaten dituzte. Estatu Batuetan, Inglaterran bezala, indiolarra jaten dute. Hego Afrikari dagokionez, hondar